Bueno, eta zuri Maitane zer iruditu zaizu interesgarria? Zelako beroa egiten du, Joder, arrazoi duzu, naz, asfixiatuko naiz. Bueno, Maitane, eta zein izan zen zure momenturik gustotena. Nirea behintzat, Dianak Uri zuaiz bazela deskubritzen zinean. Ni berdin. Bai, eta gainera Uri hil nahi zutela bere odola irabazteko. Benetan, oso guapa zaude. Bai, egia da. Baiet. Ara, eta gainera mutila da. Naza, nazken apindeazu. Mesedez, erreskotatu ezazen, mototz bat eramateagatik ez gane nasa. Zuk zer jakingo duzu, eta nondik atera zera gara. Zuk baino gehiago badaki. Mutilak nahi dutena egiteko libre dira bestiak molestatu gabe. Eta, bueno, zuri molestatu egin dizu. Mototz bat eramateagatik norbaitek molestatu egiten dizu. Eta horrelako estereotipak alde batera utzi behar ditugu. Horrelakoak eta beste guztiak. Hori, eta hau nazazle pasean. Venga, eta kendu bidea. Hauek tontak daude. Ea iristen diren. Bai, jengarri guzetarako pasan diren. Egunon, hau da entrevistatuko digutan zukia. Bai, zartu mesedez, hola egin. Ea, prestatu nahi dute? Bai, haz daitezen. Orduan, zertan espezializatuta da zaudete? Mekanikan espezializatuta nago. Ni berdin. Orduan, gurpilako zer badakizu ez da? Lokin jaltzea, noski baiet. Oso erraza da, bakarrekare konprintzaile bat behar da. Barkatu, ez dela daukat eta ez tarea gazi daukat, eta burkotikianik daukazen ez ez daukat. Zu ez, mutila zara, hori nezen lana da, ez mutilena, Lasa irugatzen zari, trukitu mango egatu da. Bat hori dira, unazek emango zizu, baina ez zenuen nahi, orain punik gabe geratuko zara. Gainera, mutilak lehen ezken lana zena egin aldute. 21. mendean gaudela. Bai nere, jarrera hori aldatu behar duzu.